Kaixo Arratsaldeon, ongi etorriak Antigoko pelota txapelketa bere 76. edizioan eta gaur laugarren egunean. Egia esan sekulako ikusmina piztu du gaurko jaialdiak. Atzokoan noski astelena izan da ez dakit, jende guztia bazekien astelenetan edo astelen baten jaialdi izango zenik, baina asteartetan beti izan ohi da eta asteazkenetan ere bai, eta gaur pelotalekua lepo dago. Arratsaldeko 6:30etarako ia esaldeko guztia jendeak hartuta zeuzkan eta 8 minutu barru gaurko laugarren egun honi ekingo zaio. Beti bezala, promesa mailako eta senior mailako bi partidurekin, eta lehenengo partidurako aldaketa badaukagun. Oien Etxeberria Bihartzuarra geneukan iragarria, baina bere tokia Oier Ibarluzea Urretxuarrak hartuko du. Beraz, lehenengo partiduan, Lazare egingo dugu pelotaien aurkezpena, lehenengo partiduan Oier Ibarluzea eta Julen Sotil izango dira, Gerriko Gorriz, Xabier Apaolaza eta Ander Arroitaren kontra. Apaolazak eta Arroitak joan den astean jokatu zuten hemen, galdu egitzuten 22 eta 15koaz, eta honek esan nahi du, finalerdiei begira, finalerdietan sartu nahi baldin badute, gaur derrigorrez irabazi behar dutela. Lehen gunean 7 tantos galdu zuten, gaur 8 tantos irabazen baldin badute, matematikoki, gaur hartan lortuko lukete finalerdietarako postua, eta beste emaitza batekin irabaziko balute, ikuskizun datorren astera arte, eta noski galtzen baldin badute, txapelketa hauentzat urdinentzat hementxe bukatzen da. Komentarista lanak egiteko, pelota mundua asko ezagutzen duen, Iñaki Gizaso Bilagunatarra. Arratsaldeon Iñaki. Arratsaldeon Iñaki. Bizitza guztia pelotan? Bai, 40 urte dazkat eta egia esan bizitza guztia. 40 urteak. Bai, ia 40 urteak. Bai, pelotari bezala, bai Behartzana Bilagunako elkarteko kide bezala, federazioko kide bezala, pelotari gainera ez bakarrik eskuz, trinketen ere bai, lortu zenuten bigarren mailako titula eta dator urtean lehenengo mailan izango zarate, dena ezagutzen duzu. Bai, pelotaren inguruko jokamolde ezberdinak eta barrak jorratzea ere gustatzen zaigu, esan pasaka bote luzea, eta Bilaguna nola ez, errebotea da gure altxorra esango deu, eta jokamolde guztia zaintzen eta alba da jokatzen ere, naiz da hondik 40 urte azkan, baina Zure lagun izan zen PBT-en oroimenezkoa antolatzen duzu, eta hor urtetik urtera Oiartzun ospea handiago hartu du txapelketak, eta hemen dauden eta ez dauden pelotariak denak pasatu dira Bilagunatik. Bai, egia esan azkeneko urteetan, eta debutatzen ari dian guzti horiek pasaria Bilagunatik, eta esate bateako hemen Antigon jokatzen ari dian pelotari gazte guzti hauek ere bertatik pasatu dira. Bilagunan daukagun ezberdintasuna Antigoko txapelketarekiko, adinari buruz behintzat, han ez dagoela mugarik, ez da, hemen gazteak eta ari dira, baina bai, egia esan plazer bada, berriz ere pelotari guztia hauek hemen ikustea, frontoi berezi eta politontan. Bizitza guztiazuk Bilagunako Behartzanarekin eta urte asko Behartzana berak dituenak, eta kostata baino eutsi diozu, inarrez zaudeta eta gainera bazkide eta pelotariekin. Bai, egia esan 140 pelotari izan geha urten, lizentziako puruz eta parte hartzaileari dagokionez, Gipuzkoako talde parte hartzaileetakoa geha. Lanaren ondorio, ez da? Azkenian ez da erresa 6.000 biztanle ez ditu Bilagunak, baina herri pelota zale bat gehala uste dugu, Baiaran badaude herri txiki batzuk eta bertako pelotari bakanen bat ere gurekin ari da, baina bai, lanean jarraitzen dugu eta hortarako asmotan. Aurkeztu ditzagun, gaur Iñaki Gizaso komentarista lanetan, aurkeztu ditzagun gaurko pelotariak. Esan dugu Oier Ibarluzeak, Oian Etxeberria ordezkatzen duela, Urritzun jaio zen, oraintxe 18 urte, 1,84 zentimetroko altura dauka, 80 kiloko pixua, lauke elkarteko pelotaria da. Julen Sotil, Naparra, Betelukoa, Larraun elkarteko pelotaria, 1,85 zentimetrorekin, 70 kiloko pixua, eta honek ere, bere laguna bezalaxe, 18 urte. Kontrarioak, lehenko astean hemen izan genituenak, Xabier Apaolaza Hernaniarra eta Hernaniko klubekoa, 1,77 zentimetro, 74 kilo, 20 urte dauzka, eta Ander Arroita, Bizkaitarra jaiotzaz, harri gaurrigakoa, baina ataungo elkartarekin ariena pelotan 19 urte dauzka, 1,86 zentimetro, eta 80 kiloko pixua, 19 urte dauzka honek. Eta esan dako, lehenko gunean hauek, Aranberri eta
San Estebanen kontra galdu egin zuten, 22-15-koaz, gaur derrigorrez irabazi egin behar dute. Bueno, pelotari bak izan zegin dezagun, Iñaki, Oier Iberluzea. Bueno, ikusiko dugu ordezko lanetan dator, Oian Etxeberriaren partez, eta egia esan, bueno, inkognita bada momentu honetan bikote hau, ze Oian Etxeberria zen bikote honetako esango dugu izarra eta pisua eramango zuena. Orduan ikusiko dugu bere utxunea nola betetzen duen. Bere laguna atzean Julen Sotil. Bai, pelotari eskubizia da, eta hemen gaur pentsatzen dut errebotea erres bilatuko duela. Eta ea kabitzen den. Gerrik ordinez ditugunak, Xabier Apaolaza eta Ander Arroita. Bueno, Apaolaza ezkerrez batez ere ez da, oso ondo mugitzen du pilota, eta bueno, aurrian ikustet gaur agian nagusi izan daitekeela Arroitak eusten badu. Bueno, eta gero bigarren partida izango dugu, senior mailakoa, Jorge Fernández Errioxarra Adrián Azpiroz Nafarrarekin, Irurtzungoarekin, eta bikote urdina, hor ere aurrelaria Errioxarra dugu, Sergio Gutierrez Logroñokoa, eta bere atzelaria Aingeru Bernaola Mañariakoa. Epaileak atzo bezalaxe eta beste egun askotan bezalaxe, hemen Antigun eta beste txapeketa askotan, pelotaleko askotan, lan asko egituten Mikel Arroyo, profesionaletan ere epaile izandakoa, eta Mikel Txoperena, pelotari profesional izandakoa, eta bigarren mailako buruzburuko txapeldun ere bai, lehenengo mailako buruzburukoa ere urte batean jokatu zuen, hoixei dagokie gaurko kudeaketa. Lehenengo partidan Segurini Txoperenak egingo du aurreko epailenena, Arroio katzekoa, eta gero bigarren partidarako aldatu egingo dira. Ez duke aztu nahi, atzo pasatu egiten zaidelako, emankizuna zuen gana iristeko, lagun talde handi bat daukagula, benetan bikainari ira lanean, Etxenike anaiak, Iñaki Etxenike eta Ander Etxenike, eta hokin batera Manes Crespo eta Juanma Garrido. Pelotaren aurkezpena Iñigo bianak egingo dugu, eta entzun ditzagun beritzak. Bueno, bi partidu izango ditugu gaurko atxalde honetan, bi partidu esan bezala, lehenengoa promesa mailakoa, biak ere ligaxkakoak, eta bueno, hemen dauzkeu ja danak zai, prest, jokatzen hasteko. Lehenik eta behin aurkeztuko izkizuet, atxalde honetan gurekin egongo dien bi epaile esperimentatuak, Gipuzkoako epaileen elkartetik etorritakoak biak ere, alde batetik, hor daukeztue, txalo bero bat, Mikel Txoperena. Eta bigarren epailea arituko dana, Mikel Arroyo, txalo bero bat. Eta orain bai, pelotariak, oain promesa mailan jokatuko duten lau pelotariak aurkeztuko izkizuet, alde batetik gorriz arituko dienak. Aurrelaria, Urretxuarra da, Lazkaoko Lapke klubekoa, 18 urte ditu, bera da, Oier Iberluzea, txalo beroa beretzako. Bere atzelaria, gorriz arituko dana baita ere, Betelukoa, Larraungo klubekoa, 18 urte ditu, bera da, Julen Sotil. Eta urdin zaituko dienak, aurrelaria Hernaniko klubekoa, 20 urte ditu, bera da, Xabier Apaolaza, txalo bero handi bat. Eta bere atzelaria Arrigorriagatik dator. Ataungo klubekoa da, 19 urte ditu, bera da, Ander Arroita, beste txalo bero bat. Bueno, pelotarien aurkezpena eginda dago, eta hemen ikusten da, ez bakarrik Donostia da inguruko pelota zaleak, baizik eta pelotarien herrietako zaleak erasko datozela, eta gaur Iñaki Iriazosa ikusten dugu, Julen Sotilek ekarri duela kuadrilla, eta ze esanik ez, mentxetik gertuko izan da, Xabier Apaolazako eta gehiago. Akaso honek, zala partatxuenak onena dira? Ez dakit, baina Sotile behintza jendea ekarri hula, hori hor dago. Eta bueno, ikusi behar. Ez dakit Leo Castillaz eman duen, hemen zurekin berreketan egintzela bota dute zapairera.
Apaolaza dago horre Zabaleko hortan, eta nik uste sakea Apaolaza, Xabiarrek aterako dela. Eta badakizu, hor zuzenean, streaming bidez, norketa jarraitzen ari zeratenok, nahi baldin baduzue zerbait esan, partidari buruz, komentarioren bat, edo besterik gabe nun ari zeraten partidari guztien, atzo esaten zigun batek Frantzian zegoela, baina jasagituko beste horretan, Mexikotik eta Irlandatik eta Andaluzia aldean jendea partidak ikusten ari zela, beraz, zerbait komentatu nahi baldin baduzue, lasai esan. Gure koordinatorarea abian da, 7 eta 3 minututan partida zenean, zertzenean Iñaki? Mallorcatik ere, zuzenean ikusten ari dira. Bitu zeon. Hori badakit, lagun batek eskatu nau, zuzeneko lotura eta handik ikusten ari dira. Álvaro, antxe dago. Vale, Álvaro, Mallorca partida ikusten. Bueno, hemen Arroitak azkarro galdu duen pelota izan da, bat eta gutx gorrien zat. Gorriak Oierrik Barluzea eta Julen Sotil, irabazen hasi dira, Apaolaza eta Arroitaren kontra, eta esan dako, hauek urdinak derrigorrez irabazi behar dute. Bestela, hortxe bukatzen dagoentzat txapelketan. Sakea Oierrik Barluzeak. Ezkerrez jaso, Arroitak. Sotil. Ezkerro majoa, atero datiskat. Arroitak ez duinez. Sotil. Gauteretik, arrematutako pelota. Ezkerrez Arroita. Ezkerrez airez mozu Ibarluzeak. Jaso ezkerrez Apaolazak. Atzera Ibarluzeak. Eskuinez zeitik eraman Arroitak. Bolea zetxekoan, ederra izan da. Oierrik Barluzeak ezker bolearekin egindako 2-0. Atzetikan aurrea oso ondo sartu da, eta goitu bera ez duen dolarik eman. Arroita oso atzan gelditu da zegoen, da pelota batean hartu du. Gehiago kendu beharko dio, bestela horrelako asko sartuko dizkiote. Ezkerra izan da Oierrik Barluzea, ezker bolea bikain batekin irabaki du, eta sake atera du. Sake laburra, iruko arrasto justu gainitu. Jaso Arroitak, beste bolea bat Zabalera. Jaso eskuinez Apaolazak. Ezkerrez Sotilek atzeratu. Arroitak. Aurrean utzi, galtxo bat egira izan, baina ara. Entrega du pelota, oako zulean utzi dio, eta Xabi Apaolazak ez du barkatu, bat eta 2. Oso azkar bota du, ezta? Eta azkenean ezker batek hori du, ezta? Ezkerrez kantxa erdien jartzen denean, aukera asko du abanikoa, eta aprobetxatzen baldin badu hemen bipare eta pelota asko zabaltzen da, eta min asko egingo du. Saskira doz, pelota lozera. Gustatzen zait Mikel Soberena epaia pelotak zenbakiekin daude eta jaialdi profesionaletan bezala beti geratzen dugu. Oraingoan bia. Bi zenbaki du pelota. Horrelako epaileak. Honek ere bizitzako zia pelota. Afizio izugarri edu gainera eta... Zenbat eskertzen, holako jendea izatea. Asko eskertzen da. Baina gustoko du pilota. Txikiak eta zaharrak denak. Kantoa jokoan da, bat eta 2 gorriak irabazten Oierrik Barluzea eta Julen Sotil. Ibarluzeak ezkerrez hortxe txekoan moztu. Jaso ezkerrez atzeratu Apaolazak. Sotil. Zabaletik, 5. kuadrotik. Ezkerrez Arroitak. Pelota bajuxio godala. Sotilek utx. Beti izaten du da hori, Iñaki. Zine puntatu behar diotantoa. Arroitari eman behar diot, edo Sotili utxegindako zate eman behar diot. Nik uste pelota arrimatu egin duela. Eta zailtasunetan jarri duela Sotil. Arroitari apuntatu behar. Bai, kasu honetan bai. Beti kazetarien artean, urrengo gunean kronikatan irakurrita denen datuak ezberdinak izaten dira eta horregatik. Sake ezkerrez jaso Sotilek. Arroitak ez duinez. Sotil, bostarretik. Arroitak bostarretik. Arrimatu pelota bateko eskorra egin dio. Lauteretik atzeratu Sotilek. Eskuinez indartzukora. Arroitak aldu duen bigarren pelota eta hementxe utzi da berdinketa gorrien alda. Ba, 3 eta 2. Lauterdi bostetikan astintzera junda eta frontoi honetan ja puntotatik astintzen hasten baldin bat arriskondia dago gora joteko. Sakea Oierrik Barluzearentzat. Sake laburra atera du Luterrira, eskuinez, gora. Sake egindako esteineko tantoa Oierrik Barluzea urretxu barrak. 4 eta 2. Eta 3 Arroita galdutakoak oraingoz. Bai. 2 eta galdutako Sakea. Ni beti Sakea egin duenari apuntatzen dut. Hori ondo. Bai. Badira, errestan utz. Errezkitzen lagunak eta dioen bezala, baina... Eraman beharreko gintzat. Bai.
Sakatea du Ibarluzeak. Ezkerrez Arroitaren ajustua jagatu da. Atzera Ibarluzeak. Bolea Zarroitak. Ibarluzea beste pelota bat atzera. Bolea Zarroitak eraman. Ibarluzeak ezkerrez atzera du. Argi daukate bi gorriak. Atzean daukatela momentuz partidua. Ezkerkada bikaina Sotilena. Errebote ondara dihoa, boti boleaz. Nola eraman du. Arroitak txokoan moztu. Ibarluzeak atzeratu Apaolazak. Zeitik ezkerrez ondo Sotil. Eskubilez Arroita. Sotil. Ezkerrez Apaolaza. Ezkerra idez sartu da Ibarluzea. Ezkerrez Zabalera moztune, kantxa erdigarrian eta eskura utzi dio. Ibarluzeari eta horrek atzeratu. Etxi Arroitak ondo. Atzera Ibarluzeak. Eta tanto. Beste bote bat esperiko zuen segurunik Ander Arroitak. Baina markagailuan orentxe Iñaki Lizaso partiduko alderik handiena. Guzti eta bi. 3 tanto karreta. Eta lau utxegite esango dugu Arroitarenak, eta ez da partiduen oso ondo sartu. Hau labur gelditu zaio, baina bueno, hor lauterdiko hortan badakite botea ez duela horren Hemen zure laguna, zartu zaigu begira. Mira, aupa desde Mallorca. Aupa desde Mallorca, Álvaro Valerok, Maria Jerez Goikoetxeak aupa julen dio, Mirari Ugarte Mendiak oihartzundik idatzi dugu, eta Joseba Luzuriagak Zumarragatik aupa Ibarlu dio. Ibarlu urretxuko dugu, uso diari dugu, Zumarrakoa, ala. Tanto bekaina egin dugu Ibarluk, Zabalera moztuz, segi eta bi. Eta lehenengo gantxoa, baina ikusten da gantxoa oso erre sartu duela, eta hemen eskuineko arrastoa bilatzen baldin badu, batez ere Apaolazaren eskuina bilatezkero, zuzeneko tanto ez badu egiten, bigarren aukera bat ere edukiko du. Eta oraingoz Oien Etxeberriaren utxunea oso ondo ari da betetzen. Esango dut, handiagoko pelotazalea asko bintzatu oso exigentea direla, eta txalo sartu dutenerako, gustoko izan dutenaren seinale. Ibarluzeak ezkerrez atzeratu. Bosterritik Arroitak. Ibarluzeak intentzia bai ona, baina txapa bete-beten hartu du. 3 eta 6. Oierrek aldu duen lehenengo pelota. Gainean bazen Apaolaza etzen iritsiko. Eta sartu behar du, pelota badu, oso aurren harrapatzen ari da pelotare bai, eta aprobetxatu behar du. 3 eta 6, 3 dira Xabier Apaolaza eta Aznar Arroita, 6an Oierri Ibarluzea eta Julen Sotil. Ezkerrez Sotil esakea jaso. Pelotakada bikaina Arroitarena. Aire ez sartu da nola eraman du. Sotilek txokoa jokoa. Sotil bera aurrera joan da tatzean ondo jarri. Eskuinez Arroitak. Ibarluzeak ezkerrez atzeratu. Arroitak 6. kuadrotik. Ezkerrez Oierri Ibarluzea. Oso bote tentea egin dio. Erne egonda alare Arroita ondo eraman du. Zabalera intentzi guztiarekin Sotilek. Jaso Arroitak. Sotil. 3 territik jetxita arrimatu. Ezkerrez jaso Arroitak. Sotilen pelotak aldatzera, rebotetik ez da urruti, eskoa sartzeko toki justukoa izan du, baina ondo eraman, orain gorriak aregira dominatzen eta Oierri Ibarluzeak atzen jarretako pelota ezin izan du. Ander Arroitak eraman, 7 eta 3. Tanto oso ona batez ere Sotilena, pelota zabaletik zabalera, gutxi ikusten den pelotaka da badare bai, eta gero atzean bisi-bisi jota gero Ibarluzeak, aurren harrapatu eta tanto ederra. Ikus entzulioi, berriro ere oharran, nahi bali madigozue zerbait esan, norbait animatu, edo guk erantzuteko moduko galderari baldimada egin, edo nun ari zeraten Leno Alvaro bezala Mallorcan dagoela, nun ari zeraten txapelketa jarraitzen, komentatuko dugu. Tantoa jokoan hemen, lau tantoaren aldearekin dira gorriak, Oierri Ibarluzea eta Julen Sotil. Ezkerrez Aire Apaolaza. Eskuinez Zabaletik Ibarluzea bildu. Ezkerrez Arroitak atzeratu. Sotil, ia grupuza sortu zaio pelota. Ezkerrez Indarrez Apaolazak. Airez eraman. Sotilek txokoan utzi. Ondo jaso du. Txokoan utzitakoa Sotilek. Hain bera da Airez jokatu duena. Tanto guztia dominatu dute, baina gero azkenean Xabier Apaolazaren gantxa txapazkira joan da. 8. herriko gorrizari iren Oierri Ibarluzea eta Julen Sotilentzat 8 eta 3. Apaolazak saiatu behar du, ez da, azpira joan zaio, baina bera jokoan ez badin bada sartzen ikusten da, Arroita dominatuta dute,
eta gero aukerak dituzte. Orduan berak sartu behar du nola hala, pixka tantoaren nondik norak hori aldatzeko. Ibarruzea urretxu arrezakera. Laburra atereaz, bi urdina joan dirazak erantzutera, erantzun dute txokan ez du asmatu orain. Ibarruzeak atzean asmatzen duen, atzean jarri, atzerak akorrika dihoa Arroita, ezkerrez nola eraman du, txokan utzi, Arroita aurrelak akorrika, iritsi, jaso! Ibarruzeak, Zabalera bidali, Sotilek atzeratu, boleaz atzelari dago orain Xabiera Paulaza, aurrelari dago Arroita, eskuinez atzeratu Ibarruzeak. Ezkerka da, atzean eta ia bakoitza bere tokira doa. Ez, oraindik ez, aurrean segitzen du. Ezkerrez jaso, Arroitak. Sotil. Arroita atzean daia. Bolazak eskuinez Zabalera. Ibarruzeak Zabaletik bildu. Ezkerrez jaso, Arroitak. Ezkerrez Zabalera eta bai. Tanto bikaina Sotilena. Bederatzi eta 3. Partidako tanto... Oso nazian joanen tanto, baino polita. Aurrelari atzera, atzelari aurrera, tanto polita. Tanto oso mugitu da. Hortxe izan dute, urdinek tantoa egiteko aukera. Baina, bueno, konfiantzakin daude gorriak, eta guantxe ikusi dugu Sotil ez tanto buskatera duen. Oraingoz, nire ustez, partidako tantori kalitate gehien izan duena bintzat. Antigoko auzoko tabernatan, denetan esango dut, txapeketa jarraitzen dela, eta tabernari horiek laguntza bikaina ematen diote txapeketani. Beraz, agurtu ditzagun, Jose Mari tabernakoak, Platero tabernakoak, hementxe pilotalekutik gertu dagoen Antigoko bodegoikoak, Malandrino, urrutixeago, baina hau ere ez da, hemendik urruti. Gehiago ere baditugu, Trikuarri taberna bezalaxe, hemen Matia kalean, Danena, hau ere Eliza aurrean hementxe Matia kalean, Antzar ere bai, pilotalekutik gertu, Olillos, neuk eta bukatotak erasko izaten dira bertaratzen direnako ere ez da pelotalekutik urruti. Luis taberna bezalaxe hementxe Matia kalean, eta azkenekoz, aspaldiko Urgain, Araz, Zabaleta nahiak idatzen duten jatetxea, Bentaberri eta Zarika. Guztioi eskerrik asko, ematen dituguzuen laguntzagatik eta bereziki orduguntan tabernara joaten direnek, badauketelako, pilotalekura asko etorri dira noski, baina tabernara joaten direnek badaukate bertatik, telebista bidez, zuek ari zareten bezalaxe, neurketa jarraitzeko aukera. Zeitantoren aldearekin, momentuz, Oierri Barlozea, gaur Oian Etxeberriaren ordezariena eta Julen Sotil, irabazten Xabi Apolaza eta Ander Arroitaren kontra. Ezkerrez Ibarluzeak, Zeiterretik Arroitak eraman. Sotil, Nautik. Ezkerrez Arroitak, kantxarrian pelota. Sotilek ezkerre mara. Ezkerrez oso ondo jetxe du. Intentzio guztiarekin Arroitak. Ere ezkerka dere hona da orain atzean. Sotile Zeitik. Zabalera moztu. Bikaina Apalaza moztutako, baina Iberluzea jaso. Ezkerrez Arroitak. Eskatu eta utzi eta Sotilek atzeratu. Boleaz defentsan Arroita. Ezkerrez Iberluzearen pelotaka da. Arroitak eraman. Orain gorriak tanta dominatzen. Bukatzea falta. Biparetako Arroa Zabalera. Bildu ondo jaso Apalazak. Txokoan utzi. Iberluzeak atzeratu Arroitak. Eraman Sotilek. Mugitu hau ere bai. Bai, oso bizi dikoan eta azkenean Oierri Barluzeak erabaki du 10-3 Beste tanto eder bat Iñaki Lizaso. Bai, eta bukaera ere polita izan da, azkenean motxean hor Zabalean gantxoz ondo bukatu du. Eta urdinak alde batetik bestera, ez da. Azkenean ia tanto gehintxunak gorriek dominatzen dituzte. Eta nahiko aldapan gora partida urdinentzat. Bai. Batetik irabazi egin behar dut hori zaila daukate eta gero gainera aldearekin irabazteak omeni eta oraindik eta zailagoa da hori. Sake atea du Oierri Barluzeak, erantzun Arroitak, Txokora Ibarluzeak, jaso Apolazak, Ibarluzearen pelotak adatzera. Ezker Sotaman eskotaka izan da orain eskuinez. Horatuko dugu, ezkerra dugula Oierri Barluzea, atzera Sotilek, indartzu atzeratu Arroitak. Sotil, bosgarren kuadratik. Arrimotutako pelota. Ezkerrez Arroitak. Jaitxi.
Sotilek. Apolazak atzean. Sotil. Eskuinez Arroitak. Laur gelditu Ibarruzearen zaio. pelotak da bikaina. Bolea Arroitak eraman. Zer zenion jaki? Laur gelditu zaio orain ere Arroitari aurreko pelotara hartan. Eskuinez Sotil. Arroitak ezkerrez jaso. Utsi Ibarruzeak. Txokara Sotilek intentzio guztiarekin. Atzera orain airez. Oiar Ibarruzeak. Arroita. Eskuinez Sotil. Arroita. Aukera Ibarruzeak. Zabalera, erne egon da Apolaza. Txikoan Ibarruzeak. Atzera eta Zabalera. Oso ondo. Xabi Apolazak intentzio guztiarekin, ikusi egiten dituzka kontrarioak. Eta atzean Zabalean jarri du. Eraman ezina 4-10. Oso ondo zabaldu du eta nik uste haidia €1 pelota aldatzen eta ez dute ez da bi tanto jarraian egin aldatzen ari diren pilotekin. Eta nik uste pelotarekin ez da dintzala asmatzen. Pelota motelagoa dalako batetik eta bueno, askotan zuri komenitzezuna, baina beste komeni etzaien atera behar da. Eta oraingoz ari tanto batekin eta kitxo. 4-10 neurketa. Sotilek eskuinez etxokoan. Ezkerrez, kaldora. Xabier Apolaza ondo ailegatu da pelota, baina gurutzatu egia eta kontrakantxera. Apolaza galdu duen bigarren pelota da 11-4. Bai, eta berriz gertatu da, ez da, €1 pelota berdinarekin jokatzen ari dira, soskitik pelota aldatzen dute, baina ez dute tantorik egin. Eta nik uste estrategia bezala pelota aldatu Txuperinak aiezen dira, laua. laugarrena. Hori da. Eta urdinek aldatu behar dute pelotaz, Ibarruzearen sakea. Ezkerrez jaso Arroitak. Ibarruzeak ezkerrez botetxarra egin dio. Ezkerrez atzeratu Apolazak. Ezkerrez eraman Sotilek oso ondo. Bolea ederra! Bigarren botean. Bolea ederra, Xabi Apolazarena. 5. tantoa. 5-11. Eta orain, bai, ez da berdinarekin jarraituko dute. Pelota biziago bat, ez dute beraien aterako. Azkenean, Apolazak pelota honekin ere, pelota gehiago luzatzen du eta aukerak gehiago sortuko dute. 6-8-11. Jokatu irin 16 tantoetatik, egindakoak 11 tanto dira. Markagailuan badago aldea, baina tanto ederrazko ikusi egiteko inaki. Hori da. Eskuin zazeratu Arroitak. Bosterritik ezkerrez Sotil. Zabalera moztu Apolazak. Haso Ibarruzeak. Ara. Falta. Bueno, buelta emango du. Berriz emango da gian. Nerezat ez dakit, baina iruditu zait beraz joala. Gainera, iruditu zain dai egia esan, eskapada izan dela ere bai, Tanto. tanto eman dute. Aurrena ikusi dute Mikel Arroyo keinu eginez, bueltakoa bezala. Beraz, Arroitari apuntatzen dugu, utxekite. Bai. Ez dira asko kexatu urdinak. Bai. Oiar Ibarruzea urretxo arrazakera. Atera du. Ezkerrez. Eraman du Arroitak. Ibarruzearen pelotaka da. Arroitak ezkerreza bere bai. Ibarruzearen biparetakoa. Erra, Hori da. bikaina. Ezkerrak azken 13-5. Erkantxaren erdian edozen gauza egin dezake. Eta lehenengoan ederki atzeratu du, tantoa dominatu du, eta berriz ere pelota aurrera garrapatu eta bipareta. Tanto oso polita. 13-5. Sake berri Ibarruzearentzat. Erdi atera du. Eskuinez Arroitak jaso. Sotil. Segitik ezkerrez Arroita. Sotilen pelotaka da bikaina. Errebotera. 14-5. Oso bizi atera zaio, eta frontisean pelota ere nola atera den, Graziakin jotako pilotaka da. Errebotera zijoan lehenengo pelota. 14-5. Berdinketa bakarra izan dugu partiduan. Beti izan dira gorriak aurretik. 2 eta hutsa zi. Bian berdin du, binakoa izan da berdinketa bakarra. Eta ja, 9 tantoko aldea. Partideko zulorik gaundiena. Bigarren pelota bat errebotean zardutakoa. Eta eraman Arroitak. Ibarruzeak moztu. Ezkerrez Zabalera Apolazak. Sotil.
Pelota Bilabongarren kuadrolaino, Apoloza aurrelaria. Sotilek Eskuinez. Zeitik Arroitak eraman. Ibar Luzeak boleaz etxokoan. Beste aukera bat etxokoan, atzetik etorri zara. Arroitak ez zuen pelota txarra, hortzerik kuadroan, baina galdu egin du eta 15 eta 5. Arroitak galdu duen laugarrena. Bai, gaur ez du Arroitak bere unik onena, dirudienez, horre ere bian zuen, edo zer gauza egiteko pilotaka jotzeko zuen, baina utxe egin du. Bi aurrelariak zenbakirik onenak eta oso zenbaki onak Oierri Barbuzeak, baina Xabi Apolaza berare partida dekaina egiten dut. Bai, hasieran esan da bezala, aukerak izango baditu da Arroitak dominatzen baldin badio eta kasu honetan gutxiago galdu. Eta, zain txamarra ikusten dut partida urdinentzat. Pelotariek bigarren atzeen unea, 20 minutu, neurketa hasi dela. Beraz, momentu derra, ditugun laguntzailei aipamena egiteko. Hemen Antigo auzoko tabernariak, Jose Mari Taberna, Platero, Antigoko bodegoia, Malandrino, Trikuarri, Danena, Antzara, Olillos, Luis Taberna, eta azkenik, Aspaldiko, Urgain, Araz, Bentaberri, eta Zarika. Guztioi eskerrik asko. Ematen diguzuen laguntzagatik, eta nola ez, ordu hontan, tabernan, telebistan, partidu hauxe jartzeagatik. Eta beste dozitokitan zaudeten zerbait esan nahi baldin badiguzue, nondik agizeraten jarraitzen, edo zer utzizuen partidua, edo norbait animatu nahi baldin badizue, lasei, badakizu zer egin behar duzuen. Zaudeten tokian zaudetela, mezua bidali. Tanto jokoan, 15 eta 5, 10 tanto korrentarekin, Oierri Barbuzea eta Julen Sotil iragozen. Sotil, Eskuinez bikaina pelotaka da, bostea moten ginez jarrido. Zeitik Arroita jaso. Sotilek Lauterritik. Arroitak atzeratu eta arrimatu. Lauterritik ezkerrez. Sotilek. Arroitak bostetik jotako pelotaka dagona da. Bosterretik bote txarra egin dio, baina ondo motatu da Sotil. Pelota bila, Paulaza, Lauterrira. Eta boti goleaz, ezin eraman. Julen Sotilek, Xabi Apolazak, atzean erreboten egiteko tantoa 6 eta 15. Apolazak ezker bizia du, eta utxuneak bilatu ditzazke eta pelotakara oso ona, esan dakoa. Pelota motelakin baino gehiago egingo du, pelota honekin, baina berak jokoan gehiago sartu hartu du, eta Arroitak eutxi egin behar du. Ezela, zaila dakate. Zake atera eta tanto. Zake egindako lehenengo tantoa. Lehenengo tantoa Xabi Apolazak. Lehen Oierri Barbuzeak bat egin du. Eta ez da sake txarra, azkenean ez dio utzi erreboteatzen, ez da ere besoa luzatzen. Sake hona da hori. Montoi hontan. Eta nire kontuetan barkatuko diate ikusentzulek. Sake egindako beste bat. Sake hona hau ere. Bai. Barkatuko diate ikusentzulek, esan du leheno Xabi Apolazak eta Arroitak galdu gizuten ladengo gunean, ez irabazi egin zuten, barkatu. Nire errua bakarrik. 22 eta 15 irabazi zuten, zer du galdu gizutela eta gaur derrigorrez irabazi behar zutela, ez. Gaur, 16 tanto egiten baldin magituzte, finalaretan dira. Barkatu. Tanto jokoan, 8 eta 15. Ezkerrez. Urduri ongo dira, 16ak oraindik urruti daudelako. Bai. Azeran sartu zaitu okerra, galdu gitzutela eta jatzen burutik endu galdu gitzutela, irabazi gitzutenen. Aranbarri eta Santestebanen kontra. Eskuinezatzean jarri Sotilek. Ezkerrez, Arroitak atzean jarritakoa. Sotilek eraman. Zeitik pena. Arroitak gora bota du 16 eta 8. Beste, utxe egindako beste pilotakada bat.
eta eustera joan behar du, ezta? Azkenean hobea du lauterdin arrimatzea, pelota 6en erdian uztean baino. Eta hortara joan beharko luke baino. Oier Ibarluzearen sakea, jaso Arroitak. Hoxe hobea du. Arroita 5. kuadrotik. Zabalera moztu kantxo bikainarekin. Ibarluzeak, errenek ondo da, jaso da Paulazak. Txokora joan Arroitak eta atzeratu. Eta eskuina irez, gora! Arroitaren meritua. 9-16. Pare bat tanto egingo balituzte Urdinek, partida sartuko liake. Eta Arroitako xingar du, pelota sartu eta lanak eta tanto egiteko erantzun bizuna Paulazari utzi. Tanta jokoan. Iristen du hor Paulazak. Ezkerrez irriz egin duen beste bat Arroito, baina ondo jaso du. Ibarluzearen pelotaka da. Arroitak eraman. Arroitak errebot ondotik ezkerrez. Aukera Ibarluzeak ez du asmatu. Beste aukera bat. Ezkerrez indartzu atzeratu. Arroitak defentsa lana egin behar ondo egin du. Ibarluzea beste bat hau ere atzera eta arribatutakoa. Eraman Arroitak. Eskuinez. Zotilek. Txokoan orain Ibarluzea. Bierroaren arteko lehia. Inerkezin erabaki eta Ibarluzeak atzen jarri. Zotil. Ezkerrez Arroita. Indartxo atzeratu dikain jarri Zotilek errebotera. Berea tantoa. Amazazpi eta 9. Toki oso txarrean jarri du gainera. Eta auki dute Urdinak aukera, tantoan, dominatzen jartzeko, baina berriz ere gorriek tanto. Eta 16ak gero eta urrutia Urdinentzat, eta 22ak gorrientzako gero eta gertuago. Sake Oier Ibarluzeak, sakearekin aurrelari bakoitzak ez, Oier Ibarluzeak bat egin dut Xabi Apolaza biegin ditu. Ze pelota jaso duen, Zabaletik ze pelota jaso den berriro Apolazak, atzeratu Ibarluzeak, bolea Arroitak. Ezkerrez Zotilek atzeratu, airez ezin. Meritoa Zotilena. Oso ondo jotakoa. 18 eta 9. Eta atxedena. Mezu gehiago. Bai, Rufino Rekalde Hernaniarrak. Rufino esan dut, nire okerra izan dela, beraz, zuzenduta dago, eskerrik asko alare, Ainer negoteagatik. Rufino dio, Apolaza eta Arroitak lehenbiziko partida irabazi egin zutela, bai jauna. Aranberri eta Sant Estebanen kontra 22-15. Joseba Iturriozek, berdin. Arrazoi, Apolaza Arroitak irabazi egin zuten, nik uste nego nintzen da. Joseba Iturrioz, 22-15, oso da. Eskertzeko da, Ainer negotea pelotazalea. Eskertzeko da. Zendut, Rufino Joseba, problema nerea bakarrik izan dela, eno sartu duela danka eta jazta, zuzendu da. Eraz, Badin eta Apolaza Arroitek 16 tanto egiten baldin egituzte, finalerutan dira, eta ez badutuzte egiten, itxun egin beharko dute datorren astera. Lau pelotarientzako atxeena, eta badakizuen, ondoren, senior mailako partida daukagula. Eta hor, Jorge Fernández, Fuenmayorkoa, Adrián Azpiroz Iurtzungoa, Garriko Gorriz, Garriko Ordinez, Sergio Gutiérrez, Logroñokoa, Lengero Bernaola, Bainariako, Bizkaitarra. Sakea Oier Ibarluzearen zaten, 18 eta 9. Ezkerrez airez erantzun Apolazak. Ibarluzeak atzeratu. Zotil. Arroita zeitik ezkerrez. Zotilek Zabaletik. Ezkerrez Arroitak arrimodutako atzean jarri. Zotilek ezkerrez eraman. Zotil oso ondo ari da gai bi eskukin da pelota luzatzen ia €1.
Ez du pelotari galdu eta lau egin ditu. Ezkerra zarroitak eire zeraman. Garluzearen pelotaka da. Bolea Sotil. Ezkerra zazeretu da Paulazak. Airez nola ala eraman du Sotilek. Ezkerra zabalera moztu dikaina da eta tanto. Oiarri Barluzek egindako tantoa. Emeretzi eta bederatzi. Partidoan bigarren aldiz 10 tantoko errenta. 15 eta 5 izan duten bezalaxe, berantxe, emeretzi eta bederatzian 10 tantoko errenta. Tanto ona berriz, ezta? Horra Paulaza saiatu da, alduena egiten, pixkat atzeratu eta pelota luzatzen, baina ez dio kendu eta pelotaka da bizia frontis erdian, kantxo sartzeko pelotaka da onena. Eta Ibarluzek oso ondo aprobetxatu du, eta emeretzi. Bote txarra egin dio, nola laraman du. Bai. Ez da errazi izaten gero sakea balintza egiten atertzea buena egitea nahikoa, eta hala egin du. Tanto jokoan, emeretzi eta bederatzi. Bai, elastizidade harra dute. Gaztea. Zeitik erreita. Ezkerra Ibarluzeak. Ezkerra jaso Paulazak. Ibarluzeak gaitza jo nahi, jodu, baina erdian utzi dut azkura. Orain txokora Ibarluzeak, jaso Paulazak. Sotilen pelotaka da. Jaso Paulazak. Txokoan intentzi guztiarekin. Sotilek egindako dejada eta 20garrena. 20 eta bederatzi. Sotil partida handia izan nahi da gaur. Konfiantzaz ikusten da eta orain ere dejada azkarra txokoan. Tanto guztia dominatuta gero, lizentzia asko hartzen eta denak onak, erabaki onak. Erautako emaitzarekin, horrela segitzen baldin madutea, Paulaza eta Arroitaren itxaropen bakarra da, datorren astean, Aranberrik eta Sant Estebanek bereak gotzea. Eta hori galtzen baldin madute, orduan bai, finalaritan izango dira, baina momentuz gaurkoa ikusiko dugu, eta gero datorren asteko. Sake Oiarri Barluzeak. Sake atera du. Bostetik ezkerrez Arroitak atzeretu. Sotil. Bikaina pelotaka, ederra. Errebut ondora, boti boleaz, Arroitak eraman. Ibarluzearen pelotaka da, eta gore Arroitak eraman. Ibarluzeak keinu egin, Sotilek atzeratu, bi urdinak pelota bilakoan dira, azkeneako Arroitak eraman du, atzera Ibarluzeak errebotera, eta tanto. Partida guztiaren isla hauxe da, ez da, tantzanetan ikusi dugu, dantzan urdinak, gorri jarritako musikarekin, eta errex, ez da, beste martxa batian dago Sotil, gaur behintzat Arroitarekiko, eta 21. 21 eta bederatzi. Sake jaso Arroitak. Gantxoa zabalera baino ez du asko ireki. Ibarluzek eta Paulazak ondo bildu du. Sotil atzean. Arroitak zeitik. Atzean Sotil. Eta tanto. Eta mentxe bukatu da. Sotilek egindako tantoarekin, utzekiterik egin gabe, partidu benetan borobila egin du, 33 minuteko neurketa, eta azkendako 22 eta bederatzikoaz, Oiarri Barluze Aurretxoarrak eta Julen Sotil betelukoak, garaipen merezitakoa, benetan oso ondo jokatuz merezitakoa inekin. Dudik gabe, eta nire ustez Sotil agian izan da laukotean honena, askotan aurrelariak famatzen ditugu, baina Sotilek partidu oso borobila egin du, esan bezala ez du tantorik apenas galdu, jo asko egin du, tantoak ere egin ditu, kubritu, eta Ibarluzea zenek esanik ez. Eta agian Paulaza gaur ez du izan partida berdintzeko beharko luken laguntza, ez da? Arroita pelotari handia da, baina gaur ez du bere egunik onera auki, eta dominatuta egon direnez, emaitza ere handi xamarra, ez da? Martanto ere ez ditu egin. Estadistika errepasatzerakoan, neurketako 33 minuteko iraupena izan du, Sakez Oiarri Barluzeak tanto bat egin du, Arroitak erantzun gabe utzi duena, eta Xabi Paulazak bi tanto egin ditu Sakez, biak Sotilek utzi ditu erantzun gabe. Markagailuan berdinketa bakarra egon da, binakoa, beti egon dira aurretik gorriak, Oiarri Barluzea eta Julen Sotil, eta gure datuak hau dio. Edo hau diote.
Ibarruziak egindako 9 tanto, 21 bat sakearekin, pelota bat galdu du. Julen Sotilek belotan neurketa borobila egin du, 6 tanto egin da pelotari galdu gabe, eta urdinetan, Xabi Apolazak 4 tanto egin, 22 sakearekin, 2 pelota galdu ditu, eta Ander Arroitak 2 tanto egin ditu eta 5 pelota galdu. Protagonisten bila noaz, eta berehala itzuliko gera honuntza, eta badakizue beste babesle batzuk ere baditugula. Beraz, orantzi arte baino lehenik. Bueno, irabazetako da, gurekin Julen Sotil, beteluka, zatoz Julen. Zorionak. Eskerrik asko. Partido ona, Bai, lehenengo aldi jolastetena da partido behatzin da batatzik. Partido kompleta egin duzu, bai atzean, asko jo duzu, eraman duzu, aurrean ere bai, partido kompleto, Bai, bueno, saiatu naiz alde noena jolasten, kubritzen da ongi zaigu. Bueno, diozu, da ondo, lehenengo aldiz Antigon, zer iritu zaizu? Txiki, pixko bat arraroa beste frontonitaz, baina, ongi jolasteu da idazita pozik. Pelotak ere bereziak, hemen beste pelotalekuetan erabiltzen dituzunak gaurkoarekin konparatuz, defentsare asko egin behar da, boleaz da asko zaio, dena da berezia. Bai, beste eta hau fronto txiki da, bizikin errex botako zen rebotea da, ongi pelotak da, pelota honak, Jendearekin ere ondo. Bai. Launek etorri die da apoio ona mandu. Bueno, Oierri Berluzearekin jokatu duzu. Ez genekien, zer moldatuko zinete, baina oso ondo moldatu zeraten. Bai, ez ginen uste, big lehenengo aliz jolastuta da ongi zaigu. A ber. Gainera oso tante onarekin bukatu duzue, onak esan nahi du, hombre, oraindik finalerdiak ez, baina oso ondo daukazuela finalerditan sartzeko. Pausa handi bat eman deu, eta triple empate oten bada, tante hau ona. Eta dorre astean, seguru betelutik jende gehiago karriko duzula. Ez zagit, animatzen badie. Eskerrik asko Julen, zorionak. Julen Sotilek egindakoak 6, eta hemen daukago gurekin urritxorra Oierri Berluzea Arratsaldeon, Oier, zatoz. Bai. Kamerari begira. Bai, eskerrik asko. Zorionak. Eskerrik asko, bai. Partida derra egin duzu, Bai, ondo, hasieratik sentsazio honakin, eta ondo, bukaeran ondo, sake pozik. Gusta ikusten ditut, toki guztietan, sakearekin ondo, arrematetan ondo, pelota atzeratzen ondo. Bai, hasieran usten un gehiago kostauko zitzaitela, frontoi honea egokitzea, baina azkenen nik usten ere tokia hartu dutela, eta ondo, gustoa. Lehenengo aldiz, Antigon, zer ditu? Oso politia ez, azkenen gradak bete-betek, hemen jende oso pozik etortzea ikustea, eta gaina frontoi hau oso politia da, ezberdina, eta oso gustoa. Aurrolari gintzat, frontoi hona, Zabaler eta beste dozein pelotaleku bezala xe dauzka,
materiala diferentea, pelota asko entregatzen da. Bai, eta beste aldetik pelota jotzekin mina izugarri egiten da hemen atzen, ze pelotak asko botatzeu hemen atzen eta pelotari jotzaientzate frontoi egokia da, nik uste. Bai. Bueno, lehenengo partida irabazi da, Tantegonarekin. Finalerdiak gertu daude, ez dakit zu segituko duzun, ez dakit zer esan dizuen. Oraindik ez dakit, oraingoz Oian Etxeberria jokatzeko da, hurrengoa. Eta, bueno, ezin badu preste ongo gea, osak berdin jarraituko du entrenatzen eta esango digute. Zu bintzat zurea egin duzu eta gainera oso ondo egin duzu, eskerrik asko gerda zorionak. Eskerrik asko zuei. Bueno, bi irabazleak, hementxe gurekin izan ditugunak. Orain nagusien mailako partida izango dugu, utxarte txiki bat, ikusten dugu jendea sartzeko gogoz dagoela, baina ja tokirik ez dago pilotalekoan, da kanpoan jende asko gelditu da. Zuek suerte hori daukazue, telebistaz gurekin jarraitzeko aukera daukazuela. Orantxe arte.
girls, make them say wow, wow, wow. Bag girls, make them say wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Say wow, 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 wow. Make them say. Eskatu da, Bueno, arratsaldean berriro ere, emitze segitzen dugu Antigoko pelotalekoan. Lehenengo partidoarenak kontatu ditugu, eta orain bigarrenaren xehetasunak lehenengo partidan gogoratuko dugu. Oier Ibarluzeak eta Julen Sotilek biak lehenengo aldiz jokatu dute Antigon, irabazi egin dutela, 22-9 Xabi Apolaza eta Ander Arritaren kontra, eta harendik hauen multzuan ez dela zertzen erabaki. Aukera daukatela Apolazak eta Arritak final erritian ekoteko, nahiz horretarako datorren astean, Alanberrik eta Sant Estebanek irabazi gimarko luketen, ez dakigu Oien Etxeberria edo Oier Ibarluzea bietako etzin izango den, eta Julen Sotilek kontra. Eta esango dugu, pilotaleko hau txikia da, kuadroetan legezko kuadroa ditu, 3 metro tardikoak, baina edukirare alakoxea dauka, txikia, eta orain pelotaleko moldatuarekin oraindik eta gutxiago, 285 lagun, okerrez galdimanako sartzen dira, eta jende asko da, kanpokaldean, sarre, tokire gabe gelditu direlako, eta ezin dutelako neurketa ikusi. Eta atzo egia da, hemen aukera mazitzaiela, atzekaldean zutik egoteko, baina orduan jendearen emanare ikaragarria izan zen, eta danak aurrera egine izan zuten, den erabaki dute, ez, hor zutik ere ez. Eta beraz, jendearen asarre ulertzekoa da, eta ondolakuntzatek esan digute, bueno, lehenago datozela, baina gauza da lehenago etorri eta ere, zazpia baino lehenago datozen da tokire gabe geldituko direla. hori egia esan pozgarria da, ez da? Pelota zaleak dauden seinale. Eta, bueno, babesle asko daude tabernak, eta tabernean... telebista sortza gainera atarian ere baita. Holako matinarko gue. Bueno, Iñaki Lidazo gaur komentarista lan edon daukaguna, eta gaurko bigarren neurketarako, protagonistak. Jorge Fernández eta Adrián Azpiroz. Jorge Fernández Errioxarra, Fuenmaiorkoa, San Cosme klubekoa, 1,74 centimetro, 21 urte ditu, kilo eta 72 kilo. Gogoratzen lehen urtean setentziala sekulako ilusioarekin zetorrela honuntzara Antigora, eta zenbat jentek segitzen zuen ere, Errioxaldean Antigoko torneoa telebistaz. Horten ere seguru nago baiet. Bere atzelaria Adrián Azpiroz, Natarra, Irurtzungo klubekoa, 1,84 centimetrorekin, 21 urte ditu honek, bere aurrelaria bezalaxe, eta kiloetan 85 dago. Gerriko Gorriz hoiek, eta Gerriko Ordinez Sergio Gutiérrez, Logroñokoa, baina hau ere Jorge Fernández Azalese kluberekoa, elkarren berri ondo baino beto dakite, San Cosme klubekoa, 78 kilo eta 23 urteko pisua. Eta Ingeru Bernaola, Mañariakoa, atzelaria, Lea Ibarra Motrolloko elkartekoa, 1,85 centimetrorekin, 79 kilo eta 20 urte. Lau pelotariak Iñaki Lizazo seguro ondo zagotzen dituela. Bai, eta hortan nahi nahi zerbetik ikusten zaidalako aurre pronostiko bat egitea, eta bueno, Azpirozek beso luzeekin, pelota urruti jarriko duela ziurra da, eta Fernandezek ere, tantoa erresunkatzen du. Eta Fernandezek ere, atzian ere pelota jarriko du, eta Gutierrezek maila oso ona du, Diagonan ere jokatu zuen ikusi nuen bertan, eta maila oso ondia eman zuen, eta baita Bernaolarek ez da.
Bernaolak ere. Orduan, pixka bat gorrien aldeko zebate esango detola itxu-itxuan, baina, ikusiko dugu. Gutierrez Bernaolak hemen lehenko gunea jokatu zuten eta irabazi, Olatxe eta Albenizen kontra 22 eta bederatzi. Gaur beraz 10 tanto egitean nahiko dituzte, finaleritan egoteko. Eta noski, Jorge Fernandezek eta Adrián Azpirozek oraindik datorren asteko jokatu beharko dute. Eta horiek galdu edo irabazi, datorren astera arte itxaron beharko lukete. Eta Sergio Gutierrezek eta Aingeru Bernaolak, hori lehenko gunean 13 tantoz irabazi zuten ezkero, esku-eskura finaleritarako txartela. Eta gaur telebistan zaudetenok, eta oruntzera antigura etortzeko asmoa baldin badukazue, betiko garra. Hemen jende gutxirentzako dagoela edukiera, eta gaur ere harritu nahi. 6 herrietarako ja dena zegoen beteta, eta beranduxago etorrienak, tokirik. Epaien ez honetara, bai, Iñaki? Bai, baduela izena, eta partiu polita daude, Donostin zaude, giro aparta dago, eta azkenean hori ere erakarri egiten du. Arratsalde honetako bigarren partiduko ia plaza herri erdian dago, antigo erdian da, ez da kiroldegira joan berzera, eta ez hemen kalean baldin mazabiltze edo gaur ez du egin ondartzarako eguna, baina beste egun askotan ondartzatik atera, eta eguna pasatu baldin mazu, zarako txiki bat hartu eta mentxe zaude. Plano behin bat da, horta baino. Viene de Fuenmayor, es del club de San Cosme, tiene 21 años, y él es Jorge Fernández. Un fuerte aplauso para él. Zuen gana, emanaldi hau, hain kalitate bikainarekin iristeko. Etxenik anaiak, Iñaki eta Ander, Manes Crespo eta Juanma Garrido. Gorriak aurkeztu dituzte, Jorge Fernández eta Adrián Azpiroz. Eta Urdinez, zaituko dienak, Urdinak, Sergio Gutierrez eta Aingeru Bernaola. Es del club de San Cosme, tiene 23 años y él es Sergio Gutierrez. Un fuerte aplauso para él. Eta bere atzelaria, Mañariakoa. Zuk ere bai, Iñaki, askotan zema kilometro egin behar diren partida jokatzeko, Hogei urte ditu, eta bera da, Aingeru Horre afizio izugarria dute. Bai. Eta meritu ere, pelotari askoz gutxiago dago Errioxan. Eta, dakidanez, naiz eta asko saiatzen ari diren, bertako pelota eskolak sendotzen, eta ari dira gainera. Oraindik ere, entrenuak osatzeko, eta ez dituzte hemen besteko erreztasunak, ez da, eta orduan partia jokatzera ere asko onuntza. Zure ibilizera Segovia aldean edo partidak antolatzen ezin, laguntzen edo Koiarren ezin ibili? Ibili ginen Koiarren ere. Familia baduguan, eta bertako udalekoak ezagun ere, eta pelota urteetan etzen izan, 20 urtez edo frontei hortan pelota partidurik etzen izan, eta bi partia polita antolatu genituen, eta dantxe izan ginen, bai. Ondo. Datorren urtean ere jutegen. Gure errojoare martza, bai? Ez, oso guztiak edituzioan, afizia handia dago, eta inguruko herritatik ere etorri ziren, eta poziko dituzioan. Askotan Errioxa bakarri daukagu erreferente bezala, baina bai Segovia, Salamanca, Soria, herri hortan ere afizia ikeragarria da. Ikeragarria. Tanto jokoan da, Jorge Fernándezek tanto. Bizi, ondo moztut eta txoste egin eta... Bere lagunak Sergio Gutierrezek ezin izan urtze pelotak txoste egin dira, eta ezin izan du pelotak. Arkea Jorge Fernández. Atera du, golea zerantzun Gutierrezek. Fernández. Ezkerrez Josto Bernaolak. Piroz. Bernaola. Piroz. Palanka. Zadarra dituen pelotaria. Ezkerrez Bernaolak zabalera. Atzera azkerrez. Bernaolak ezkerrez. Piroz. Azain hartuko leia eta bi Errioxarrak garri begira. Bernaola. Azkenezen autoritik, ezkerrerman gora.
Bana. Geixo arrotu du pilota, errebote hori bilatu nahiko zuen eta joan egin zaio. Bana Macaballo. Azpirozek galdu duen pelota ezkerreman gora joan zaio. Sergio Gutierrez, Errioxarra da. Sake atera du. Azpiroz. Gutierrez. Boleaz Azpiroz ondo. Sergio Gutierrez ezkerrez atzera. Aire zeraman Azpirozek. Gutierrezek atzeratu, boleaz Jorge Fernández. Aukera zuen berak kantzu sartzeko. Hola. Ezkerrez Azpiroz. Mañari arra gora. Engeru Bernaola galdu duen pelota. Neurri hartzen denak ere, jartzelariek pilota bana dute gora, atzera jo nahi hortan. Nonbait, lehenengo partiduan egon denen bat joan da kanpora, eta kanpoan zaizu duen batzuk badure sartzu daukera. Ara, Sakez egindako estreineko tantua 3-1 Jorge Fernández. tanto laburrak urte dituzte gorriek. Lehenengo izan da pixka peloteatu, baina gainerakoak oso labur. Sake atera du Jorge Fernándezek bolea, zerantu Sergio Gutierrezek. Fernándezek pelotaka da atzera. Errebot ondotik Bernaolak eraman. Sergio Fernándezek. Azpiroz atzera. Ezkerrez Bernaola. Ara. Piztu hartu du gor Sergio Gutierrezen pelota txapagaina. Eta tanta segi egiten da. Azpiroz. Gutierrez Zabalera. Fernándezek jaso. Bernaolak ezkerrez atzeratu. Bosteretik Azpiroz. Sergio Gutierrez. Azpirozek ezkerrez eman. Azpiroz. Goian Bernaola dena, baina barruan. Ezkerrez Sergio. Fernándezek txokora, jaso Sergiok. Ai! Ez da ondo jarri, baino bigarrenean ia belonikaturik eraman du, eta orain oso ondo. Sergio Gutierrezen biparetakoa, bikaina, 2-3. Tanto oso polita, horre, Fernández nastu egin da. Eta aukera sortu dio Gutierrezi, eta hemen ikusten da, ezta, bipareta joezkero, ezkerrez batez ere asko zabaltzen da, eta tanto zuzenez hori da, tanto erdi egintzatu hartu izan. Sergio Gutierrezakean. Erdaman oso ondo erantzun Fernándezek. Orain bera gutxegin ezkerrez, ez zuen pelotarrek ezertze ere, baino ezkerrez airez galutakoa izan da. Partiduko bigarren berdinketa ban izan ditugu eta 3 da. Hasiera oso azkarra, tanto motxak, isiak. Horrendoz azkarroa. Sergio Gutierrez, 23 urteko Errioxarra, zakateratzera. Lautardian bote egin, zakatera. Boleaz Fernández. Gutierrez zakatzeratu. Azpiroz. Bernaola. Garren batetik Azpiroz. Gutierrezen bolea. Botera Fernándezek biparetakoa, minik egin gabe, bateritek egin gabe. Gutierrez zakatzean. Azpirozen pelotaka da. Bostetik atzeratu Bernaola. Azpiroz. Mañari arrak beste bat gora. Galdu duen bigarrena. 4-3, Jorge Fernández, Adrián Azpiroz irabazten. Botea ere agien txiki xamarra, baina dena ematera jonda eta azkenean hemen errobuten sartzea bostetikan errobutakara oso bizia jo behar dezu. Eta arrudutako pelota jotzeko bia behirute zitilautek eta hortikan arrimatu sebetzen. Zakea Jorge Fernándezek. 4-3. Duguna esan, eta ikusten ari zet, pero seguruni jakingo duzu. Anteko kontratalekoan, sakean pasa egin ezkero falta dela. Profesionaletan nola egiten da, zake beste torneoren bat akizunetan nengo den, segur nik badagoela. Besteetan
Pasa egin ezkero beste aukera bat egoten da hemen ez. Bai, txapelketa ofizialetan bi aukera daude. Pribatuetan, Bai, norberak alaxe antolatzailearen esku egoten. Sake batean izule. Sergio Gutierrez azeratuz. Aire Aspiros. Gutierrez antolakaka. Segitik azeratu Aspiros. Bernaola. Lauteretik. Aspiros. Bernaola keman. Aspiros eguzterretik Zabalera. Bernaola jaso. Aspiros eguzterretik eman. Bernaola Zabalera, volea Jorge Fernández. Bernaola aurrean da, indertze guztiarekin Zabalera. Lehenengo botean jaso du Jorge Fernándezek, Sergio Gutierrez akazera, volea Aspiros ezin. Launa. Bai, Bernaola gauzart eta berak sortu du azkenean beraien tantoa. Zabaleran dejadosuna egin du, eta gero Gutierrezek bi aukera zituen, deja txokoan egin azun ere tanto izango zen. Eta, atzean luze, tanto polita. Oso partioa zera horrekatua. Launa ditugu, baina lehenagotik bana eta iruna egon dira. Bai, atzean ez dago alako alderik errebote ingurura jotzeko momentu hortan bintzat. Ezagit pelotagatik den, edo... Baina, bueno. Bernaola bostarritik. Aspiros. Gutierrez kantzarien jarri du pelota. Bostarritik Bernaola keman. Jorge Fernández pelota kada arro atzera errebotera doa. Ondo Bernaola. Fernández beste bat atzera, Bernaola boleaz. Fernándezek moztu txekoan, Gutierrez jaso. Ezagira, mandu hor Bernaola. Aspiros ez egitik. Eta tanto. Hor, bi aldiz. Gutierrez ekindako tanto izan da, ez izan du Jorge Fernández jaso eta urdinak lehenengo aldiz. Marka joan horretik bost eta lau inaki. Bai, Fernandezek jokaldi berdinak bi aldiz egin du, ezta? Ezkerrez aurreratu sotamanoz jotzeko asmo horrekin. Eta bita dutxe egin du, ezta? Ordu horietan hobedu agian Aspiros utzi eta aukera hobeago bat zaio. Tanto jokoan da, Sergio Zabalera Fernández jaso, Gutierrez, a ber, entregatu dagoako zulan utzi dio Jorge Fernández aukerakoa. Zabalera moztu, ondo defenditu da Sergio Gutierrez. Aspiros bostetik Zabalera, Sergio Gintzalanak, jaso du, Jorge Fernández txekoan, Sergioren biparetakoa, Jorge ondo ailegatu, boleaz Bernaola, Aspiros ere aurrean da, Zabalera honek, Sergio Gutierrez akazeratu, boleaz Aspiros, ezin. Erabaki txarra Aspirosena, Zabalean dejada egina izan du, itzai ondo atea, eta esan, Zabaleko arrasto bilatzea kostatzen ari zaie, eta batez ere Fernandezi. Eta pilotaleko honetan Zabaleko arrastoa bilatzea garantzia handia du. Eta bueno, alde pixkat ja ordinek hartzen. Sakea Sergio Gutierrez entzat. Zabalean botekin, sekatera du. Ezker jaso Aspirosek. Bernaola hirugarren kuadrora. Boleaz eraman Aspirosek. Fernández. Aspirosek boleaz. Gutierrez, Zabalda, txapa gainen handu moztuz. Ezkerrez Bernaolaren pelota kada ona da. Segiteritik Aspirosek. Zabalera moztu Gutierrezek. Fernándezek jaso. Bernaola lautik ezkerra irez. Eskuinez Fernández, Gutierrezek boleaz. Aspiros inzatutzi Fernándezek eta honek ezkerrez atzeratu, boleaz Bernaolak eraman. Fernándezek irutik. Moztu Bernaolak. Fernándezek gildu, ezkerrez jaso Bernaolak, boleaz Fernández, Gutierrez. Eskatu egin dio Bernaolak eta ondo utzi. Aspiros, bosterritik. Lautik atzeratu. Arrebotean sartu. Eraman Aspirosek. Moztu txapa gainean Gutierrezek jaso Fernándezek. Bernaola, ezetik. Aspiros etxik. Eskuinez Fernándezek. Gutierrez, txikoan. Fernándezek jaso, Gutierrezek Zabalera, estu ireki bat ere, minik ezin egin. Fernándezek atzean. Bernaola jaso.
Aspiroz. Biparetako ederra, jaso Fernandezek, biparetako ederra Gutierrezena. Ezkerrez indartsu atzeratu. Fernandezek, Zabalela moztu, Gutierrezek jaso lehenengo botean. Ezkerrez atzera. Aspirozek, Bernaola jaso. Tanto gogorra, partidoko tantorik gogorna bai. Bernaola garrebotatu jaso, Fernandezek Zabalela, Gutierrezen biparetakoa, ara! Ze tanto egin duen. Izugarria izan da. Ia txapaztien ikusi dut. Hain beheti jodu, bikaina Sergio Gutierrezek egindakoa. Bueno, esan dezakegu gaur arratsaldeko kantorik izugarriena izan da, politena, denetik euku du. Eta azpimarratu nahiko nuke Bernaolaren defentsa, airez eskuinez, ezkerrez, bietara oso bizi eskuan oso sartzen pilota beti, eraman duen errebotea ere oso zeia izan da, ez da garbi atera. Eta eta Fernandezen defentsa izugarria izan da. Denena, kanto oso ona. Bikaina, kanto eta amairaz esanik. Gutierrez sake ardi erbiratera du, Aspirozek, ez zinera eman. Zortzi eta lau. Eta tanto garrantzitsu, ez da oso tanto luzea izan da aurrekoa, urdinentzat izan eta orain saketik azuzenen ateratzea, begira. Tanto azkarra, tanto bat gehiago, eta nik hasieran gorrien zea hori aipatu du, baina urdinak nagusi. Eta Iruñatik batzu da, Josamari lazo bidali dugu, eskerrik asko, Josamari, Iruñatik pelotaz gozatzen dio. Eskerrik asko. Eta ditugun babesleen aipamena egingo dugu. Josamari lazo berak ere, bizitza guzti honek ere pelotan. Nahiko ordu horrek ez da, semiai segika. Eta euskaraz ere ze ondo ikasi duen. Bai. Eskerrik asko, Josamari. Gure laguntzailean aipamena, hemen inguruan ditukun tabernariak. Josamari taberna, Platero, Antigoko bodegoia, Malandrino, Trikuarri, Danena, Antzara, Olillos, Luis Taberna, eta azkenik, Espaldiko, Urgain, Garaz, Bentaberri eta Zarika. Peloteriak atzenean segitzen dute, eta esan dugu, Sergio Gutierrez eta Ingeru Bernaolak, lehengo gunean jokatu zutena irabazi egin zutela, 22 eta 9-koarekin, Olaetxe eta Albinizen kontra, gaur beraz, 10 egitea, nahikoa matematikoki, tinel horretan egoteko, momentuz, 8 eta 9. Zake atera du Sergiok, ezkerrez Aspirozek erantzun. Gutierrezek atzeratu. Aspirozek zeitu jotako pelotaka da. Lautarrian Bernaolaren pelotaka da, bikaina, rebotera doa. Aspirozek eraman. Gutierrez. Fernandezek jaso. Gutierrez engancha Zabalean. Kontrakantzatik bildu Jorge Fernandezek. Txokoan ez du ondo utzi Sergio. Erne egon da Aspirozek eta eraman. Eleaz Bernaola. Ezkerrez atzera Jorge Fernandezek, Gantxo Zabalda Bernaolak eta Adean Aspirozek irotzen da pelotariak. Gora! Galdu duen bigarrena, 9-4. Errebotean sartu nahi du, Bernaola lauterdiko hortan airez jartzen nahi da, eta ez du eraman bakarrik egiten. Gaina ikutu egiten du pelota eta aurkaria behartu, eta behatzi eta lau. Merita hondikoa, beraina ere. Zei da urteko partiala, galtzenan nera inaki, 4-3 eta azken segitantoak ere egin dituzte. Eta kitez ez duen horrezkerdu majo, begirak entitu zaio Mikel Txoperena epaiari. Barruan izango zen. Bai, hola izango. Bernaola. Azpiro, dut Zabalean, barruan, ez. Kanpoan. Ez, kanpoan. Galdutako beste bat. Galdutako 3. Eta nahiko segidan, eta konfiantza... Eta egia Sergio Gutierrez Ingeru Bernaola final erdietan. Eta nahiko garbi bezala oraingoz bintzat, ez da? Bernaola izte partidu oso borobi egiten nahi dela, defentsan eta baita jentzen ere. Eta hortxe Azpirozek, utxegin ditu batzuk eta gero dominatu, ez behar beste. Ez dutxe, urruti pelota horrek. Azpirazen pelotaka da. Bernaola Boleaz. Aspiroz.
Ba, esaten nuena, Sergio Gutierrez eta Ingeru Bernalak lehenko guneko 22 irabazten, gaur eta orain Azpirozek adutakoarekin irabazten da dira 11-4, zer du final erditan daudela, eta beste postua adornazten erabakiko da, Jorge Fernándezek eta Adrián Azpirozek, Olaetxe eta Albenize kontra jokatuko duten horiek. Alazan dugu lehenago, oso orekatu hasi dela partidua, bana iruna launa eta begira, hotxiote da bainaki. Bai, eta Azpiroz ari da pixka bat... Galtzaile dago. Galtzaile, azkeneko hori ere, gainera etorri zaio, eta ez da egoki jarri, eta... Ean pixka partidan sartzen den, eta dominatu pixka bat, arrimatu, eta Fernandez aukera batzuk sortu, eta partia gehiago ikusten dugun. Azpiroz, bosteretik. Atzera inartzu Bernaola. Zeitik Azpirozek jaso. Gutierrez, iruterrian. Fernandez jaso Ezkerrez. Bolea Fernández. Gutierrezek botera ama zartako atzera. Aire zeraman Azpirozek. Ezkerrez Bernaola. Zeitik Azpirozek. Bernaola, kostetik Ezkerrez. Fernández. Ezkerrez bostu Gutierrezek, Jose Baranezek. Airez biparetako eta datu, adarra. Amabieta lau. Tanto zoragarriak egiten ari da, Oso, eta biparetazea egin ditu batzuk. Eta Ezkerrez, eskuinez ere Airez bi. Eta, egiesa, zuku ateratzen jokaldean. Azkeneko teknikoki ere oso zaila zen. Sakea Sergio Gutierrezek. Azpirozek eraman. Bostu zabalera. Hasta Azpirozek. Moztu bikaina, Jorge Fernández moztutakoa. Kanto bikaina. Bost eta amabi. Da eratzi dautzeko partziala Iñaki, 4 eta 3 gautzen egotetik. 12 eta 4 joan dira. Eta hasi beharko du Fernandezeko, olako jokaldi gehiago sortzen, aukera daukarian sartzen, baina ez atzeraka etorri eta iruterdi lautika. Eta aukera duen orten ondo juna aurrera eta ondo bilatu gantxo ez da. Urtetik tanto egitea zaie da. Azpirozko sortatu sartu zaio. Jorge Fernández sakearekin tantoan egin dute. Ezkerrez Azpiroz, Gutierrezen pelotaka da. Azpirozek ezkerra Airez. Bernaola atzean. Azpirozek lauti. Bernaola gozteretik ezkerrez eman. Azpiroz. Jorge Fernández pelotaka da atzera. Bernaolak. Gaba ondo kontzera idare bai, atzetik. Errebotera doa. Eraman Azpirozek, nika egin du. Bi horriko sarrekortzea horrean lehian. Goleaz Bernaola, Fernández, Joan, Gutierrez, Ezkerrez atzeratu, Azpirozek golea. Ezkerrez, Gutierrezek, tanto. Egiten barazak uska bat egin diot, Jorge Fernández, baina ez zeukan aitzak erik emoteko. Nik uste jokaldia pentsatu duela, eta motxo ditu zaio, erdi irristatu egin da, agian, eta eran batea joan behar zuen jokaldia egitera joan beharrean. Eta bat txarra, Fernandezen aletik. Hemen Iñaki eskotak esaten dugu, atzalari intzatzen dela, pelotatik hori gorena. Asko egin behar dela defentsan eta erreboteatu jokatu ere bai, baina batez ere boleaz daukate aukera ona. Praktikatzeko. Bai. Eta Azpirozen aldetikan agian gaur pelotaka... Segi, Azpirozek. Bai, Azpiroz, erreboteatzeko joera hartzen ari da. Saiatzen ari da, baina ez zaila ateratzen. Eta Azpiroz hori, aurrera joan beharren eta pelotaka da moztu, ari dela erreboteatzeko joera hori hartzen, eta azkenean eramanekin justu konformatu behar du jokaldi horretan, edo utxegi egin dugu. Eta utzi zaita aurreratu beharko lukela eta pelotaka da moztu. Zer bestela, Fernandez hilo bizi hasi beharko du, hasi da, eta olain bezalako kale, bale, txapa, natutan aterako zaio, baina
14 enerketa zitzaigula, 22 minutu dira. Aspiroz Bokarren kuadrotik. Oso ona Bernaldaren. Sergio Gutierrezen pelotak atzera. Boleaz Aspiroz ondo defendituz. Gutierrez etxokoan. Fernandez jaso. Ezkerrez besagainez eraman. Ezkerrez arien Jorge Fernandez jaso. Gora. Meritua Gutierrezen. Grazia handiko hiru pilotaka da. Ezkerrezko una sotamanaz oso ona. Eta orain ere moztu duena, tanto zuzena izan da, eta bestela gutxio joazun, beste aukera. Kaldutako pelotarik ez dauka, eta egindakoak bederatzi ditu egin. Partida oso da egiten dira. Eta ederrak asko, bederatzi ditatik ederrak asko. Zaila da, tanto osonak egitea, asko, eta galdu gabe egotea gainera. Bueno, azken aldiz, gure tabernari babesleak gogoratzera goaz, segur nago, denetan daukatela, Antigoko 76. edizioko txapelketako laugarren eguneko partidu sorta. Jose Mari Tabernan, Plateron, Antigoko Bodegoian, Marandrinon, Trikuarri, Lanena, Antzara, Olillos, Luis Taberna, Aspaldiko, Urgain, Araz, Bentaberri eta Zarika. Eta zerbait komentatu nahi baldin badiguzu, badekit oso hornez zaudetela, lehenengo partida mazara kargo hartu diazu eta ondo egin duzu gainera hanka sartu dudalako, gaizki eman dudalako lehenengo emaitza bat. Zerbait esanik baldin baduzu, non ari zeraten partido segitzen edo zer iruditzen zaizuen edo zerbait komentatu nahi baldin baduzu, lasai esan. Incluso los televidentes de La Rioja podéis hacer algún comentario sobre vuestros pelotaris, sobre Sergio Gutiérrez, Jorge Fernández o sobre lo que os parezca. Bernaldaren pelotak da. Markega joan 15 eta 5. Bernaldak zeitik. Atzera Azpirozek. Boleaz Bernalda ondo. Azpiroz, lauaren kuadrotik pelotak atzera errebotera doa. Bernaldak ez diutzi pelotari errebotea jartzen. Jorge Fernándezek atzeratu. Bernalda, gora, meritoa Jorge Fernándezek. Izugarria pelotaka da, eta Bernaldak joduen pelotaka da, ere bai, naiz eta gora jo, pasatazuelako ezkerparean sartutako pelotaka da zen. Eta ezkerpare eta pixkat ikutxutea jokatu beharko lukete, ze bestela aurreratu eta Bernaldak, lehenu esan dudan bezala, eraman bakarrik ez erasura ere pasatzeko gaitasuna duelako, baina, olako pelotakadak eta dominatzen hasten baldin badia, aukera gehiago izan dituzte. Sakea Fernándezek atera eta Bernaldak erantzun. Azpiroz Bokarren kuadrotik. Zeiti Bernalda. Fernándezek jaso. Gutierrez Zabalera derra da. Gara. Zeperuta jaso duen Azpirozek zaila zeukari, bigarren muka, minuz denengan, txapa gainera justu hartu du, eta hor segitzen dut alta. Azpiroz, 1,84 zentimetroko motila. Jorge Fernández, uruteretik atzeratu. Bernaldak errebote ondotik eraman. Fernández, hirugarren kuadrotik atzeratu. Boleaz Mañarikoak. Jorge Fernández txokora. Sergio Gutiérrez jaso. Azpiroz. Indartsu atzeratuz. Errebotatu jokatu beharko du Bernaldak eta oso ondo. Jorge Fernándezek eraman. Boleaz Bernalda. Jorge atzeratu. Bernaldak ezkerrez airez. Jorge Fernández. Sergio Gutiérrez jaso. Azpiroz. Indartsu atzeratu. Boleaz Sergio. Azpirozen pelotaka da. Airez ondo. Bernalda. Jorge Fernándezek atzeratu. Bernaldak ezkerrez. Fernándezek atzera. Bernaldak eskuinez. Lautik Azpirozek Zabalera. Boleaz Sergio Gutiérrez. Azpirozek Zabalera moztu. Sergio jaso. Boleaz Fernández arroekin minik egin gabe. Eta Bernaldak utxegin. Aingeru galdu duen hirugarren pelota. 7 eta 5. Etzen agien galtzekoa, baina boteare barura egin dio. Nekea ere bai. Azkenean pelotaka soko ditu, aurrera atzera.
Eta lanaren poderiz lortutako instrumentu bat gorrientzat, eta alaxe jarraitu beharko dute. 27 minutu neurketa hasi dela. Markagailuan, gorriak 7, urdinak 15. Sake Bernala jaso. Jorge Fernández eskerrez, Gutierrezen pelotak aldatzera, rebotera doa. Ezin. Azpirozek ezin eraman. Gutierrezen ameritua. Grazia handiko pelotak adabestu. Toki handiegirik eretzeko, batetik telebistiko kamera eta eki bat ere bai. Estelare oso gaiztun zeukan eramateko, baina bueno, horrek ez dio dut erik egin. 16-7. Sergio Gutiérrez. Sakea, sakoman azerantzun du Jorge. Sergio Kazerote. Biak ere, sakea nahiko motxen ateatzen nahi diago. Presakaia Jorge Fernández. Lehen bailen tantoak egin nahi eta eskotan ez da erabaki hona bari. 17-7. Bai, eta nahiko behartu ere joan da, eritxi da nahiko behartuta eta... Eta hoxe, azkenen nahi eta ezina, nire gana. Sake Sergio. Ezkerrez Azpirozek erantzun. Naula. Adrián, Zeitik. Adrián Azpiroz. Gero Bernal. Bostertik Azpiroz. Joder, esantu zaigu, hemen pelotari bera gota baten dute. Sergio Gutierrezen pelotak ala. Aires, Azpiroz. Sergio Gazeratu, Azpirozek botera. Bernalak lauki pelotak ala bikaina. Boleaz Azpiroz. Sergio Gutierrez pelota bila irugarren kuadrora. Jorge Fernándezek irutertik azeratu. Bernal Zeitik. Zaba gainak lozu Jorge Fernándezek, jaso Gutierrezek. Fernándezek irutik, Boleaz Bernalak. Azpiroz, irugarren kuadrotik zartako indartsu atzera. Boti Boleaz. Oso ondo Bernalak. Fernándezek atzera. Boleaz Bernalak lan asko egiten ari da mainariak. Ezkerrez Jorge Fernández. Eta Boleaz, Bernalak hau ere bai. Fernándezek atzera eta ezkerra irez Bernalak hau ere bai. Azpirozek errebotera, Bernalak hau ere bai. Azze defentsa egiten ari den Iñaki Bernalak tanto ondanetara. Berein zantza. Tanta berein zat. Gorriak tanto guztia dominatu eta urdina bukatu. Gero, ez dakit Bernalari esango duzun edo aukera izango duzun, baina frontoi txikian aritua eta trinketean agian ere, bai. Nik usten da nola flexionatzen dituen belaunak, pareten uz dator, erreboten uz. Trinketan ibiltzen da? Ez dakit, hori da, egiten dituen kinuak ere nahiko oso nadia, pelotari onde txekin dio, pelotari jarraitu egiten du pelotari, ez da zai egoten. Oso ondo ari da. 18-7. Eta Azpirozek beste bat galdu du, bosgarrena. 19-7. Ezilezkoaren urrengo izango ditzake Jorge Fernándezek eta Adrián Azpirozek partioi buelta matea. Izan dugu Sergio Gutierrez, Adrián Aingeru Bernala barkatu finlerditan daudela. Eta datorren astean, Olaetxea Deniz eta Fernández Azpirozen artean erabakiko da finalerdietarako beste postu. Beste tanto bat, urdientzat eta joan zaigu Iñaki. 27. Bai, tokitan da honik hasieran esan daitena. Azkenean oso ezberdin dira fronteetan jokatzea edo ezker pareteko 26 metrotako pilotareko bat jokatzea. Eta han ere agian ere urduinak nagusi izati dezken, baina argi ikusten ari da gehiago direla, bai Aires Bernalak lan handi egiten ari delako, erreboteatzen zeuzenik ez. Eta gero pilotak adak agian terrazti gehiagorekin urduinak ez da jotzen. Gutierrez esaten, Gutierrez bat ez da. Tanta jokoan 27 markagailua Boleaz, Azpiroz. Bernalaren pelotak da bikaina da. Azpiroz de Bosteriti Boleaz eraman. Ezkerrez Gutierrez, tanto. 21. Bizi jotakoa eta ederra ere. 21 eta 7.
Sergio Gutierrez eta sakea. Zotamano zerantzun du Jorge Fernandezek. Ezkerrez, Bernao lakatzean. Azpiroz, ibertzekoak. Bernaloren pelota cada una. Azpiroz de posteretik, Zabalera jetzi. Sergio Gutierrez akaso. Boleaz, Azpiroz. Sergio Gutierrez ekitxakora, Jorge Fernández akaso. Bernalak iruteretik azeratu, Jorge Kezin eta bokatu da partida. Hogeita bi eta zazpi, bakatu. Hogeita bi eta zazpi. 15 pantaren aldearekin, historia gutxi partiduak. Egia esan oso nagusi izan dira urdinak, eta, azpimarratzeko bai aurrean eta bai atzean gehiago izan direla urdinak, Bernaolak, urrengo partidutan ere nahiko lan eukiko dute bea pasatzen, aurrera airez ederki joaten delako eta defentsatik erasora pasatzen delako. Erreboteatu ere bikain egin du, eta bere aurrelaria, hor daude estatistikak, galdu gutxi, egin asko, jo asko, eta kalitatezko tanto asko. Eta beraien aurkariak, Fernandez eta Azpiroz, ezinean. 33 minutuk iraupena partiduak. Galtzaileak Jorge Fernandez eta Adrián Azpiroz behin bakarrik egon dira aurretik, bat eta utxekoan, berdinketak batean, eta 4-3koan, bi aldiz, bat eta utxekoan da 4-3koan. Berdinketak bana iruna launa izan dira, eta hortik aurrera, Sergio Gutierrez eta Aingeru Bernaolarentzat erakustaldia, bereziki Sergio Gutierrez eta erakustaldia, Aingeru Bernaola ondo ibili da, ondo defenditu da, asko eraman du, joere egin du, sakez tanto banak egin dute, Sergio Gutierrezek bat, Jorge Fernandezek bat, bi partidutik biak irabaziz noski finalerritan saltzen dira multzoko lehenengo tokiarekin, eta multzo ontako bigarren postua, datorren astean erabakiko da, Jorge Fernandezek eta Adrián Azpirozek Olatxea eta Albinizek jokatuko duten partidarekin. Bainaki, eskerrik asko laguntzagatik. Plazer bat, zure ondoan hemen egotean. Horrego konpromisorik, zuk ere udaran izango dituzte partiduak, eta? Bai, ditugu partidu batzuk, eta... Nuntza ditugu? 15ean Baliarrainen eta Orendainen baditugu partidak, eta Orendainen bertan izango geha. Eta gero, hemen Donostian beste txapelketa bat ospatzen da, Trinitate plazan. Jokatuko dugu, eta Urruzolarekin, laguna handia dut gaina, eta guzti, biliko geha. Triketerra elkarrekin ibili zineten. Bai, asmortan urrengo denboraldian. Lehenengo baina datorren urtean. Bai, gazten kontrat nola moldatzen gehan. Oso ondo, Iñaki Dizoso. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Alba dimazu etorri, partidak ikustera, eta bestela badakizu, telebizaz nondik jarritu dezakezu. Bai, ez da urruti eta alden guztietan etorriko gehan oski. Eskerrik asko. Hau protagonisten bila. Bad girls make them say wow. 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 Bad girls make them say wow. Neso, zorionak? Bai, eskerrik asko. Gaur oso sentsazio honagaz amaitugu, hasiken apurra kostaiako eki bai Sergiotan nire, baina gero oso ondo biziok eta oso gustura indako partiduaz. Aurrena baten zuen beste partidu bat izango genuela. Bana, iruna, launa, berela utxi duzu partidua, Sergio sekulako partida jokatu du, zuk ere asko defenditu duzu, hemen ere asko, rebutetik ere zemat eman duzun, ez dago aitzekirik gaurkoarekin. Bai, ez da, Sergio lehengotan, hasia gube ni komodo, eta Sergio, ez da gukin aukerarik. Gero hasi gara apurka-apurka hori defentsan eta partidu gogortzen, eta hor, guk egin dugu gure lana, eta azkenin lortu guz tanto egitea. Eta, azkenin eurek momentu baten, zozer bajatu edo egin dabe, oso ondo jokatu da partidu zuen, baina, hor momentu txobatuk egu taka txobat, eta herrin dugu min, da, lortu hor bentajateatik.
Komentatzen neukan Iñaki Lizaso eta esaten zidan, postura hona dauzka, aingeruk triketean jokatzeko, jokatu alduzu triketean. Bai, lehen kadet eta juvenietan, azaroan inguruen jokatzen zen Bizkaia aldean, eta jokatzeko partidu gehitxo edo ebilteko, eta apuntetan nintzen da horri bilten nintzen, bai, noizien behin entrenetan, eta bai, oso guztia, divertigarria, azkenin hor pasetan nahan denbora, eta frontoen oso desberdine, oso desberdine. Hemen bintzaz zuen lehenengo helburua lortu da, maila banamanaz finalari dira jagatzea. Bai, pasa urtean final aldu nintzen, da urten gogoa espina hori kentzeko, eta bai, aurten ligilan biak irabazite oso guztu ere. Zorionak. Vale, eskerrik asko. Hau, esate kontatzen digun, Sergio. Gurekin beste irabazlea, Sergio Gutiérrez, enhorabuena. Muchas gracias. Vaya partido te has pegado, ¿eh? Sí, bueno, sabemos que aquí en este frontón tienes que hacer las cosas bien, no regalar, cuando toca defender. Ainger bajó un montón y nos hemos compenetrado bien, hemos regalado poco y por eso hemos ganado. Te ha costado un poco entrar en el juego, ¿sabes? 1 iguales, 3 iguales, 4 iguales, pero luego te ha salido todo. Menos jugadas te has pegado y las que te han salido 2 paredes, impresionantes. Sí, aquí sí aciertas a llevar la pelota aquí atrás y luego el otro delantero tiene que cubrir tanto el ancho como el choco y acerta con la carambola, que aquí en este frontón sale mucho y por ahí pues hemos conseguido una renta muy buena y luego tú también juegas más cómodo de cara y a ellos parece que les cuesta mucho más. Sí, te ha apuntado. Hechos 11 o 12 tantos y no has perdido una sola pelota. Bueno, sí, pero es que si no juegas así y empiezas a perdonar y a hacer regalos, cada 2 o 3 tantos haces un regalo, pues luego los otros también se meten mucho más en el partido y eso es lo que no hay que dejarles hacer y hoy lo hemos conseguido. Motivación especial, siempre es jugar un partido, pero si tienes delante a Jorge, más motivación, ¿no? Bueno, sí, pero como otro cualquiera, así que... Más pique. Sí, bueno, pique, pero pique sano, entrenamos juntos, nos llevamos muy bien y hoy hay en el frontón a cara perro, pero ahora en el vestuario están amigos. De 2 partidos, 2, partido cumplido, 6 semifinales, a esperar rival. Sí, bueno, toque el que toque será difícil, pero bueno, estamos jugando bien, nos estamos compenetrando bien, si hacemos lo nuestro vamos a tener opciones, así que lo que hemos hecho hasta ahora no vale para nada, pero en semifinales vendremos con la misma intención y a ver si sale bien. Eskerrik asko, enhorabuena. Gracias. Bueno, hauxe, gaurkoa, eman beharrekoak eman ditu egunak, eta datorren astean hemen izango era, aste hau berezia izan da, bihar abuztuko 11. bezpera delako normalean asteazkenean behartzen izan jaialdia, baina ez dago bihar jaialdirik, eta datorren astean bai, betiko ordutegia, betiko egunak, aste arte eta asteazkena, eta oruntzara datorri nahi duzuenok, badakizue. Gaur 6:30 dena bete da, beraz, etorri nahi baldin baduzue, garaiz etorri, eta azpaldi mazerat etortzen, ez da zertxo ere pasatzen, telebistako lehioa zabali daukazue, eta gu hementsi izango gaituzue. Datorren astera arte, eskerrik asko.